Iruña Beleia injustiziak jarraitzen du. 9 urte, jada. Zer gertatu den jakin nahi? Eliseo Gil eta Idoia Filoi, arkeologoen lur mentaldeak erromatar garaiko 200 grafito aurkitu zituen Iruña Beleian. Latinezko eta euskerazko berbekin eta marrazki berezi askorekin. 3 urtez, unibertsitateko 4 irakaslek ontzat eman zituzten, baina bat-batean horietako batil, Enrique Kenner, eta beste 3 ia batera iritzi aldatu eta faltsuak zirela esaten hasi ziren. Arabako aldundiak gaia argitzeko 3 bide zientifiko zituen. Grafitoak Europako prestigioko laborategietan datatu, indusketa kontrolatu bat edo lan arkeologikoak auditatu, baina ez zuen horietako bat ere egin nahi izan. Eliseo Gil akusatuak berak 100 grafito datatzea eta katak egitea eskatu zituen hasieratik, baina ez zioten kasurik egin. Epaitegiak egin zuen gauza bakarra, Instituto de Patrimonio Cultural Espainolek erosi berria zuen mikroskopio batekin analitika batzuk egitea izan zen. Emaitza barregarria izan zen. Grafitoak faltsuak omen ziren. Azaletan metal modernoak zeudelako. Ez testuen azpian. Metal horiek grafito guztietan egoten dira. Idazkunak gaur egungo alambrezko eskuilez, zepiloz garbitzen direlako. Munduko arkeologorik famatuenak Edward Harrisek Gasteizera etorri, Eliseoren taldeko lana aztertu eta indusketak ondo eginda zeudela esan zuen. Harritu zen datazioak ez da auditoria ez egiteagatik eta grafitoak epaitegian ez egoteagatik. Hori kasua artxibatzeko arrazoia delako. Horrez gain, eztabaida zientifiko oso handia egonda eta hasieran faltsutasunaren aldeko 6 txosten egon ziren, baina ondoren faltzukeriaren aldeko argudioen 95%tik gora gezurtatu duten 25 txosten egin dira. Herrialde eta espezialitate askotako adituek egindakoak, baita diktamen batzuk ere. Iruña Beleiako 200 grafito horietan itzelezko altxorrak ditugu. Euskerazko 85 hitz, Don Emiliaga San Millán de la Cogollako 5 hitz baino askoz gehiago, eta gainera 8 mende lehenagokoak. Kristautasunaren hasierako kalbarioak, Erromakoak baino zaharragoak izan daitezkeenak. Nefertiti idazkuna piktograman ez den alfabetoan, munduko zaharrena. Euskerazko gure aita, gaztelerazkoak baino zaharragoa den grafito bat, latinezkoaren garaikoa. Beraz, euskeraz ari den non hori, hablamen kristiano esateak ez dauka zentzurik, ez etikoki ez da historiokikoki ere. Jesusen azken afariaren marrazkirik zaharrena izan daitekeena. Apostoluetako bat, Maria Magdalena izan daiteke. Erraz datatu daitekeen buztinezko taula batean eginda dago. Iruña Beleiako grafitoekin Euskal Herriko museorik garrantzitsuena egin genezake. Euskera, historia eta arkeologia mailan. Baina horren ordez, Euskal Unibertsitateak altxor hauek topatu ziren lekuetan eskabadora 2 aldiz sartu du. Dena zuntzitzeko. Araba aldundi, alderdi politiko eta hedabide gehienon bedeinkazioaz. Euskal Herriaren aurkako eraso honen atzean interes pilo bat dago. Euskal filologian gehien agintzen duten 2 irakaslek ez dira Mitxelenaren lanak eguneratzeko gai izan. Nahiago izan dute faltsutasuna defendatu haien maila baxua aitortzeka baino. Grafitoekin gauza batzuk aldatu behar direlako eta gainerako irakasleek mutu, beldurragatik, korporatibismoagatik edo berdin zaigu zergatik. Lorena Lope de la Calle eta bere gainean dagoen Rafael Larreina biak Opuseko kideak. Lorenak Arabako kultura diputatua zela Eliseo Gil kanporatu eta epaitegira bidali zuen.
Izan ere, opusari ez zaio bat ere gustatu kristautasunaz kontatzen digutena. Iruña Beleian, Altamiran gertatu zena errepikatzen ari da. Elizagatik eta arkeologo frantsesen inbidiagatik, bertako margo zoragarriak faltzutzat hartu zirelako. Eta margoak topatu zituen Marcelino Sanz de Sautularen bizitza, kalbario bihurtu zutelako 17 urtez lasterregi hiltzen arte. Bestetik, Euskalduntze berantiarraren teoria faltsua dela frogatzen du. Iruña Beleiako grafitoak babes ditzagun eta lurmen taldeko arkeologoentzat justizia eskatzen dugu.